Kaixo, gugea zatere Michiganako ikasleak. Zauztarrak eta gaur jendiai galduko jo, abertzen nahi duen izan, o zerrengatik aldauko zan, kate bat sortzeko. Bueno, gaur ja zara utzen tikan jendeai elkarrizketa egiten, eta gaur da Markelekin, eixo? Eixo, Zemoz? ondo. Bai, zuk, zen eko zinu zano, zenetik eko zinu lau bizitza? Nik nahiko nuke gutxi gora era ikastola bukatu duen edo zeinekin aldau bizitza, ze ikastola oso aspergarria eritzai eta nahiagoko nuke bukatuta hotia ja. Bitu, hori interesgarria, nire hori izango nintzen. Hemen dakau Mikel, no? Eta galdeuko jo, ze nahiko zuen izan, ze hobetu nahiko zuen. Nik ibilbide profesionala oso desberdin aukiet eta ez denbora gehiago izan etxean, etxeko lanetan edo etxeko gozetan ibiltzeko eta naiz oso abila eta bai gustatuko litzaidekela sukaldean gehiago egin eta sukaldeari bezala pixka da habilidade gehiago ikutzeko. Eskerrik asko. Bueno, oin gaude goretekin, eta, zuk zer ikusi nuen zenegatik ikusi nuen lau? Ni ikasleagatik. Ikaslia? Bai, arra. Vale. Zuek zen nahiko zuen izan handitan? Oze pertsona? Nei espreski ez zait asko inporta, oporrazko aldin bazkat, eta dirua irazte bat, eta dirua ondo. Bai, nik bai. Eskerrik asko. Por kalitate ona. Bueno, Isabelekin topau geha eta galdeko jo abertzen nahi duzu nintzen. Zuk zen nahiko zenun izan? Estoy feliz, quisiera tener 50 años menos, pero como eso no puedo, tengo que ser feliz con lo que tengo. Y estoy feliz, estoy tranquila, vivo a gusto en Zarauz, soy de Eibar. Nunca he hablado euskera, aunque entiendo la mayoría. Y bueno, que Zarauz es un pueblo estupendo para vivir y estoy contenta, en general soy optimista. Me gusta mi peluquera, me gusta mi médico y vosotros sois unos chavales encantadores. Bueno, pues muchas gracias. Pues no hay de qué, chicos. Eskerrik asko. Vale, Bai. Hala. Bueno, hau izan da dena, espero gustatu izana. Eta gaur zeatena zeatela disfrutatzea.